Kaixo, zemuz? Hemen ondo urduri pixkat. Bueno, lasai. Bueno, jungo zaizu. Oain arte indako elkarrizketetan oso gustora egon dira, denak. Ikusitut eta ikustea, en plan, buen rollismoa, así que... Hori da. Etxean bezala. Ikusiet, efektuak dazkazula. Hortxe... Claro. Zari nola letzartu hoi. Ai, ama, que paleta, ezen hemen. Jarri barren nire, txapel maravilloso hau. Pues bakizu, nik ere, banekin ez karakterizatu dute zinala, nik ere, keinu txiki bat serian zat, ulertuko dute seria ikusutenek eta bestera, pues, ikusi dezatela ulerteko, eta nire nator karakterizatua elkarrezkera da. Basungi. Ze elegante, usue. Zondo. Ba, ez du bere. Hau, kamera egokituko dut. Bueno, ez dakit sarrera entzun dezun, zure beste bikideak ere gonbidatu nituen, baina, bueno, zuzenekotan nahiko zaila da, 3 pertsona hor bestaldean egotea, orduan zu animatu zinan, zure bikideak Aitor Altuna eta Usue Amonarriz, eta esan bezala, Belarribero bai esan websaia sortu ezu, Honetan, aipatzearren nortzuk agertzen dian, Olazio Biden, Nerea Arriola, Olaia Gil eta Dorleta Urreta Bizkaia kamara aurrean agertzen dira, gero beste batzu kamara atzean edo bestelako lanak egiten, gero igual lekutxo bat egingo diegu, eta igual, elkarrezketa hasi aurretik trailerra ikusiko dugu. Vale, perfecto. Belarribero bai esan, Belarribero bai esan, Belarribero bai esan, Belarribero bai esan, Belarribero bai esan. Uste dut gaurko lanak egin ditugula dagoeneko. Gaur kobratuko dugu? Ui? Ez da diruek? Belarribero diru arazoak ditu. Gainera sekulako zorra daukaguta, ez da dirik sartzen. Eta hori da gure diru sarrera bakarra? Oraingoan enpresa itxi beharko dugu. Haupa, Xun. Haupa. Zeharkablea sortu zen, kontzeptu bezala edo hitz bezala, Bilbon ginean bizitzen Aitor Uxuetanik pixukiak izan ginealako Bilbon Unibertsitate garaian, eta bizi ginean Iturribide zeharkalean. Eta orduan hitz joko bezala sortu genuen zeharkablea, eta gatuzan hor, gure hitz joko txorrada bezala. Oain, hasi ginean nien seriakin esan genuen, okibar dugu izen bat sortaile bezala, ezin izan Uxue, Aitor eta Uxue, porque eski gainea bi izen berdin, zan pixkat mamarratxo. Gola gehala, baina... Ez eta duna, itxuraz eta behar dut formalagoak. Jaingo dut mierda bat, pues gutxinez ez ematea denak. Eza, gutxinez karta de presentazio ematea txukuna. Eta, hasi ginen, bueno, zeitzen jarratzea, zeitzen ez dugu jartzen. Total, pixkarra oso intensoak eta asko jartitu gauza zalantzan eta emozionote gaur pentsatzen nola ezin zerbait zerrez. Ez ginen iritsi izen egoki batea eta esan dena behar. Zeharkablea eta jazta. Eta dut, ZK, zeharkablea eta sortu dugu hortako, osea, serian ari da. Gero ja, zer gehi emango zeharkablea, jakingo dugu emendikan denboa batea, baina pixkat zan forma emateko edo gure izen artistikoa 3 batea. Iturribide zeharkaleatik. Jo, ez dakit zergatik, baina Bilbora doazen ikasle guztiak hor pilatu egiten dira Iturribide kalean. Bai, gaina hor kaixkotik gertu eta zentroan, orduan berez, gu lagurtetik 3 horre bizi ginean, osea, guztu edo ginean zona hortan. Gara Iturribide. Bueno, pues, gu pixkat hirurak ere biltze gehala saltxez berdinetan sorkuntzakin ere oso lotuta, pues, ni ilustratzaile bezala Uxue musikari eta Aitor, pues, beste hainbeste saltxetan da Aitor dugu inkluso sexualidadean gaiekin ere oso lotuta. Beti oki dugu horren plan, ez da zein barra, baina, bueno, ezan ezer formala inoiz eta ezan ezer serioa jarteko. Eta Aitor etorri izan behin ideia horrekin, pentsatu etitea linerotiko baten inguru, linerotikoa gai bezala hartuta edo giro bezala hartuta, pues, zerbait itea, serie bat, eta ez duen ezer behar motibatzeko, pues motivatu ginean, eta hasi ginean egidoia lantzen pixka, ningola ikusuntzurik ikasieten, pues pixka banekin gutxu grabera egidoia nola estrukturatu, oso gutxi, porque ikasi, pues, ikasi unibertsitatean, baino hasi ginean pixka egidoia kintaola, eta gero Erraniko Udaletxeak atatzen urtero beka bat, sorkuntza beka, eta justo urte hortan, 2019an atezuten sorkuntza beka, ordu arte zan beti arte plastikokin lotuta, eta justo urte hortan atezuten
beste disiplina guztiekin, pues, bai ikusentzunezkoak, literatura, musika, plastikoak eten beste disiplina guztik. Eta esan genuen, animatzea, porque justu errean, pues, ez dinan gertukoa, sentitzen genuen, ez dakizenek atadun beka handi bat, zan udaletxeak atateko beka txiki bat, eta orkestu ginen, eta pandemia etorretan. Eta guia superraztuta horrekin, labin junintzala kulturetxea, esatia, zuek orkestu zeinaten beka batea ez eta bai, da, pues, uste talbiztu nazkeura zuentzako, eta ni azten hau esan diate, izangotea, guia espekulatzen, ez dizkigu burua iguetak ematen tala, esegian nahi ama, berzen bada, zemat diru da, zemat ez da, zemagarnak gatu gehan, guk eskatu guen baino pixka gutxixo eskaintzen ziguten, baino bai ezko eman genuen. Eta azkenean proiektua bestera etan ateako aurrean, batez ere, igual, arrazoi ekonomikoen gatik baino gehiago, eukitagatik ere obligazio, zea hori bultzada hori nola baite, pues, atea bartzarako proiektua. Eta esan, ez badeu hau hartzen, ez dugu ateako inoiz proiektua aurrea eta unartu genuen, eta hola xe, eta honean iritsi gara. Ikusentzunezkoa eta horrean batea da, ni ilustratzailea zera, pues askoz sorkuntza prozesu asko laburragoa, eta ni bakarrekan izan da gaina askoz laburragoa. Baina ikusentzunezkoa eta martzen talde guztia artistiko eta teknikoa, eta atzeko lan guztia ikusten da. Orduan, egon ginen urtebete gidoia egiten. Hor tartean zuek sartzen zinatela, idatzi genuen gure gidoia, eta gero, jende ezberdinei eskatu genion, behien feedbacka emateko iruzuta betan, pixkat alderdi feministatikan edo nola sexualidadea lantzen dugun, eta gai pixkatola feminismoarekin lotutako gaiak, behaien iritzia jasotzeko, hor zure ontzinela tartian, gero euskera zuzentasuna edo euskera hizkuntza aletikan aber nola zegoentala beste batzuk lan guzti eta gero tekniko aletikan azkenean hor Uxu eta Aitorrek dakitetzak ikusentzunezkoez, eta nik dakitena da 4 urte horietan ikasi nun gutxi hori, orduan esaitzatu bezter. Orduan eskatu genien pixkat teknikoki ere jendea feedbacka ematea, eta hor prozesu guzti hortan gidoia egitetikan gero behin betiko gidoia ekitzea, urte bete pasatzen. Gero ja hasi ginen pixka planeatzen grabazioa eta rodajea, eta hor lortu genuen Martin Ugalden gela batzuk ustea bertako batzuk ezaguna genitulako eta kriston favorentzu gutelako, eta hasi ginen ja pixkat datak zehazten, ingenun grabazioa martxoan, urtentako martxoan, eta gero hasi ginen ere aktoreak bilatzen. Eta aktoren izan zen lokura bat, zekaro, gure protagonista guztik emakumezkoa dira, eta guk martxoan grabatu nahi genuen. Eta martxoa eta emakumezkoa, badakigu ze pasatzean, eta orduan izan zen lokura, jende eskutzen zuen kriston bolopi ezuzkatelako, gero tartean ere pandemia guztia, behaiek ere zen egoera prekario eta zailan zeuden, behaien bolo guztik eta zazkatela bat zintzilika egin guztien ez zian ingo, orduan jende batek ez izan zigun, baina gero igual altzuten, orduan dena guntzen azkeneko momentu arte, guk genuen paperan oso argi, nahi genula bila telenagia siloten jendea eta zakitze, baina bukatu genuen azkeneko astean jendei eskatzen mesez etorri laguntzea. Eta teknikoekin berdin. Lantalde tekniko ere lortu dugu asko gertuko jendea, baina profesionalak dianek ez zorteak hau, kontaktu batzuk dukitugula, behaien lan profesionala ere bat zetorrela guk behar izan teknikoekin, eta orduan jende animatu zen gola pixkatezkoa botatzea, eta egon ginen 6 egunez grabatzen goiz da txeleta gau. Wow. Bai, kapitulo bakoitza egun batean grabatu genuen gutxu grabera. Inorrek ez zuen espero, baina olatzen. Eta gero, martxotikan oain arte, eta segien publikatu genuen lehenengo kapitulo, lehenengo estrellaldia egin genuna, eta ordu artean geha azkeneko egun arte literalki editatzen eta dena oso etxekoa. Bai. Ondo eta gaizki, baina ondo bai. Zailtasunak hasteko COVID-a, egoera pandemiko guzti hau. Gero, ez denula ez ere asko ezagutzen, orduan gutako berria zan, lehenengo eguna izan zen kaos bat, ez benekin zein bar genuen zer ez denun indear, esatezu duten aktore baina, zuek abixetuk iguzte asteranean grabatzen, ez benekin eta klaketa nola eman, genuen klaketa superprofesionala, ez benekin elaten. Eta hola, gero, edizioa eta ni hona ezera bat ez ere igual lan hortan, bai izan dara nahiko intensoa, bakarrakako lan azalako, eta gauza asko, azkenean, lehena grabazioan gaizki eginean gauzatzuk berezin dara konpondu, eta arruztako, ai, ama, ze behin genuen bola, eta arduan pizkat autofrustigatzen pasatu dira beteak,
Baina, bueno, denetatik ikastea. Eta ona izan da guztiz eta nik uste denak argi dakaula aktoreek eta lantalde guztiak eman diguten laguntza eta eman diguten segurtasuna ere. Zatzkenan gure lehenengo proiektua da eta jutegea olatzeko bide baten gana, pesateo bide hau dakau. Eta horretik iztugu miseri bat eta egin barte hemen 6 egun anian eta ikasi barrezu 2 astetan. Eta behak esatea baiet eta gotea superatope egukin eta kristo laguntza ematea eta guain ere duguna guztien bat zabalpeneako nik resnago laguntzeko zui eta kizertan, egin bestea, eta aktore guztik eta lantalde teknikoak eta orokorrean gidoian laguntzera egon jende guztia eta orokorrean implikatuta egon mundu guztiak lagundu dut estampia eta guztiz hori izan dela alde oberena proiektu entakoa. Bueno, izan ere nik esango nuke aktoreak, behintzat nik ezagutzen dituan gertuko aktoreak nahiko konprometituak diala eta oso proiektu zumetan parte hartu dutela. Justuki aipatu duzun prekaritate horrengatik. Behaiek bai gorpuzten dutelako prekaritate hori egunerokoan, ez? Eta bueno, eskuzabalak izan diala, ez? Bai, osatzeran ere Euskal Herri mailan gaina euskarazko produkzioa oso gutxi zetea, urtean zema lan atatzen dira. Orduan nik uste ere behaiek mundu hortan artista izan daia bak, ez uste gidotan sartzean eta igual ebitzegua aktore lana, zegoa ate, baina gero azkenean beti bilibartean batetik ateatzen lanen bat, bilatzen soluzioen bat zure bizitzarako, orduan, olako proiektuan eta gero gaina, ikusten guten ere oso gaztea ginala, hasi berriak, eta orduan, behiek ere ikusten maizte gonda, lagundu berri eta guazen aurra eta orduan izan dira oso eskuzabalak, bai. Bueno, argi dago, dena ez dela purpurina, aktoretza lanetan eta zinema gintzen dut, argi dago. But I take the cake, I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Izan zako, mundu uztea txalokaztutik eta oso jebia izan zen egia esan, bai, eta gero ere ikusentzunezkoan adituak badan jendeak ere kritika honak emizkigu eta jendea txalotu digunez lana, pues izan da eskertzekoan egia, pixkat ematela bertigo pixkat, ez zera jama, zer da hau. Baino ondo, oso eskertuta eta gaina, jende horrek ere guri txalotzea eta jende horrek ere guri lana zabaltzeko bide bat irekite digute, pues igual berria baten edo edabideren batean espazioa egitea gure serian inguruan egindatu zutabe bategatikan, edo Twitterren idaztegatikan iruzkinen bat gure serian gatikan, orduan horrek egia oso eskertuta gaudera. Oso jebia da, ere ez sentsazioan zuk egin ezun proiektu bat, eta jaudela ja honeaino proiektu horrekin, eta karo, gure humoretik danez, pues humorea guia ez diot grazia ikusten inundikan. Eta orduan, jende egin zutea parrez gauza batzuta, ez du, zerra, ok, fuerte ez, sentsazio oso arraro izan zen eta polita ere aldi berian, zuztu bai ama, jende grazia iteiola, eta esperientzia bezala bai hontzan, jende egin zutea hor parrez zukinako txiste txar bat eta pixka ja jendeak ikusi dut, eta ja ez da hor dago, ez da, eta orduan pixkatan depresion postparto ez dela rollo, baina ondo, ja hobeto mate inez nibentzat. Berez prinsipioz, interneta igoko dugu 2022 erdi aldera, apirila maiatzaldea, hortik aurrea, nahiko genuke, pixkat jendearen gabe urbiltzek uste genuen beharrezkoa, iagonan lan guztian gatikan, eta pixkat luzatzeko ere proiektuaren bizitza, pentsatu genuen igual, interesgarretela ere pixka zabaltzea erritatik orduan edo zeinek interesatuko balu seria proiektatzeko gaien espazioren batean, idazte egotela, du poz-pozik jungo gehala. Behar dezu rotuleren bat jartzea hemen beran, edo? @belarribero zeara, Instagram kontua, edo bestela zeakablea@gmail.com. Oida, programatzaia? Ni humorean oso zailan naizenez, ikutzen zait beharrezkoa, porque gustatzen zait humorea kontsumitzea eta batez ere ikusentzunezkoan. Baina feminismotikan eta gero adibidez gure kasuan sexualidadetikan humorea oso karka edo oso rantzio izan da beti eta Superdea, ez? Eta orduan beste humore bat bilatzea sexualidadea zitzaiteko eta betez eta dute sexualidadea zitzaitean naturalizatu beharko genukela eta hor humorea sartzen da bai edo bai, ez da, humorea egin izatea. Ja humorea egite dezunean gai baten inguruan ja naturalizatzen aitzea normalean, humore txano baiten nahi balin bazen bintzat. Eta orduan, sexuan inguruan natural eta sano itzaiteko, humoreak inlantzea guztit beharrezko egitu zait, eta feminismoko gai batzuk ere beti oso modu kritikoan da oso zurunean da serio hitz egin beharrean, beste perspektiba batzutekan ikustea eta lantzea ere interesgarri eta beharrezko egitu zait. Eta botereai ere beti zorratzen diola zapaltzako ondo pasaten ikustea, ez da, orduan azkenean feminismoa goteatu jarrera hori batzukarekin eta manifestazio alai eta koloretsuekin pixkat bideozatik egin nahi izan dugu ere. Azkenean linea erotikoa
aitzaki bat izan da, egoera komiko edo inkomodo bat sortzeko, ja hortikan aurrera ja beste guztia lantzeko, pues beste perspektiba batetikan. Eta aitzaki bat emateko ere pixkat bat aziteiteko. Come gooey in the middle, baby, let me bake. Joan, ezakitun da, espresateko bideo bat. Astrezenan hitz egiten, ezakiten oso ondo nire ideak nola antolatu, eta orduan izan da, bideoa nahiko askatzailea, zen enez izan betian ikan ilustratzen da marrazten ondan pertsona bitako bat. Beti egon nahi horren plan ere fantasia munduan, baina ez da izan betian ikan horrek ustezara, hau ilustratzaile izangoa, o artista izangoa. Eta orduan izan zen, nahiko askatzaileanetako bideoi aurkitu izana, eta bueno, pues kasu hontan igual plastikotik baino gehiago diseinu digitaletik anztu nintanik, pues, gertu desuna gehiago nakalako, pues, ezkaren ordenadore bat mundu guztia akalako gaur egun, eta Photoshop denek piratatu izakegu, eta orduan, pues, hortik hasi nintzen, baina organikoki, oza, naturalki atatzean, eta gero jajunez pixkanaka beste disiplina batzuk esperimentatzen, pues, erigrafian bizela, tatuajen kontua, baina bainetako da, zerbait, askatai eta inkluso terapia bat, pixkat mi liberatzeko eta nire burua relajatzeko zea bat, espazio bat. No time to waste my time, I'ma make a Bai, oza, pixkat ez zitzen betela lehen, eta azkenean, ikusentzunezkoan dagoen bezala behar, emakume ezberdinak eta anitzak erakusto, pues, ilustrazio gintzen ere azkenean, iruditeria oso mugatua da orokorrean, bai argazkilaritzan, bai bideoan, bai ilustrazioan, orduan, gorputz ezberdinak erakustea eta ilustratzea kasu honetan gainenik, pues, zerotik, nik nahi dut nahi ilustratu dezaket, oza, nik buruan dakatena aurra eman dezake paperea, ez aurkitu behar grabatzeko gorputz bat edo pertsona bat, edo orduan, askatasuna egunekoa. Azkenean iruditeria hori sortzea garrezkoa, gero gaine ikuste duzunean jendeak eta pues, bezeroek edo jendeak ikusten da zure lana, nola identifikatzen dian pertsona ezberdinekin da, ni pertsona honekin identifikatzen ez, eguneko egunean, ni honek, bida honen titiako, bida honen iturdia, bida honen, porque nire ilustrazio asko gaina bilutzik dira, eta orduan ikuste duzu ere bertan, pues, bai, beharrezkoa, ze jende honek, saia pertsona hau identifikatu bali bada ilustrazio honekin, ja beharrezkoa da guztiz, pertsona honi esatea bida, zure existitzetea eta zure zaude, eta nik badakat zure gorputza bezalako referentea, eta badakat marrazki hondan ilustratuta, eta ez zehatzu bakarrikan daude beste mila. Orduan, hori super beharrezko iruditzen zait. waste my time, I'ma make 'em wait. I'm a pancake bitch, but I take Bere xiart zean bezala, oain irekitzen nabil erlan egin da bat, estudioak jarriet nik lan egiteko hor, eta gero parte emakume sortzaile ezberdinentzako denda bezala jarri naiz, eta galeria bat, eta hortan nabil, borrokan, burokraziakin. Baina, baimenengatik edo? Bai, oza, ja, lokalata denarakaz, baina, bueno, pues, ez da baimenak eta lako gauzekin, pues, pixkana da, desesperata, porque ez bat ere ondo ematen. Oza, ideak oso ondo eta oso argi, baina gero egikaritzea zaitea. Eta hori da nire hola zean nagusia, gero gauza txiki batzu bat, elkarte batekin o besteekin lan batzu diseinu aldetik anta hola, gero lagun batzukin ere beste dinagu emakume sortzaien azokak antolatzen duz eta behaiekin ere banabil pixkat gauza bat beste egiten, abendon ere azoka bat ingut eta bertan ningo gara, eta holako gauzekin bai bagabiltza, baina estudioa da bantxetan ere proiektu handi eta kamikazeena. Ona. Prest. Zein da gehien gustoko dezun soinua edo hotxa? Aizete gogor bat. Zein da gehien gustoko dezun usaina? Gaztainak erreta. Zein da gehien gustoko dezun ehundura? Azala. Zein da gehien gustoko dezun zaporea? Kafe esne bat, esne vegetal edo zen esne vegetalekin. Zein da gehien gustoko dezun instantanea, irudia edo argazkia? Iluna barra, edo zen iluna bar. Zure krasen bat, aitortuko zenidake? Alba Flores. Hortan koinzitzen dugu, erabat. Bai. Zein izan da zure azken bidaia? Portugalea. Baldezu ez izenik? Normalean uxu editeate, baina artistikoki bere xiart eta bestela uxu. Zertan zara, superona? Intensa bat izaten. Galatu pizkat, nola intensa bat, zentzutan. Naiz oso aldakorra animikoki. Eta dena sentitzaten plan oso pozik, oso triste, oso goran, oso beran, eta dena plan oso fuerte. Eta zertan zara traketxa, o baldarra? Ibiltzen. Baina ibiltzen literal, oinez, naiz oso txerra. Bai, naiz oso traketxa eta asko lortzen naiz, orduan. Sekreturen bat aitortzerik bai? Salbame ikustet. Onartzen behar da. Bai, nik bai ikusten dut. Mendia, hondartza, ala sofa. Sofá, peli y manta. Beti.
Bai. Bale, zure amets egingarriren bat? Ez da egingarria, baina nahiko nuke sirena bat izan. Osea, betidanik aurkiten ametsa izan da, baina betidanik, eta oraindik jarraitzen aurkitzen. Osea, txiki-txikitatik eta egiten berezetela eskerako nuke sirena bat izan. Eta ez da egingarria. Badakit ez dala, baina eskerako ametsa. Ilustrazioen bitartez igual bai, ez? Bai, ez da nire soluzioa, baina bueno. Zen izan da, azkenaldian gehien entzun dezun kanta eta zer iradokitzen dizun? Pues kanta ez, baina honez askuntzen Ginebra estaldea, Diana Madrideko neska batzuk, eta dazkatola kanta oso randomak, osea, de repente da oso etxenteroa, gero balizute Rosalia kanta bat kantatu, eta oso vibra hona ematea, eta orduan, pues, honen hola triste eta hola jartitan, bada izte dantzateko gogoa, eta bai, asken ez entzuten egizan taldea azken aldin. Pertsonalki, zertan nahiko zenuke hobetu, sakondu edo garatu? Oantxe bat nola praktikoa izan da, nahiko nuke ekonomian eta papeleo kontutan eta hobetu. Beharreteko. Jakin nahiko nuke nolain, pues, jo que se, trimestra da, talako gauzak, da deklarazioa. Baina gero ja pizkaten planen intensago jarrita, ustez nahiko nuke nire sentimenduak eta gestionatzen hobeto ikasi. Baina, bueno, ezin da dena. Ordu lehenengo, pues, administrazioa eta gero ja piztu. Bigarrenean garatzeko edo betzeko bizitza guztiak azu, eta lehenengoari dagokionez, ongi etorri klubera, porque inork ez ditu olako papeloak ulertzen. Zuretzako eredua edo erreferentea izan den, edo den pertsona edo eta kolektibo bat? Ba, justo antxerta gainez de gente aste honetan goatzen ere amonetaz biakila daude, baina justo estudioa jarri dut Pakita izena, zan nire amona baten izena, eta beste amona da Pantxika, dala Pakita. Eta ardu nahi asko goatzen behitaz, eta hiltze, pues, izan dira da eredu bat eta referente bat, eta induten bidea beti dala txalotzekoa eta eskertzekoa, justo nire amona bat gaina izan zen etxean diru ekartzezuna eta ekonomia horre ematezuna, eta beste izan zen jabata eta kriston langilea etxean, orduan, pues, bai izan dira referente batzu, eta justo oso presente azkatenez, pues, behaiek. Eta mona guztik, senyora guztik. Senyora guztik. Zer txango zenioke posturteko usueri eta zer etorkizunekoari? Ba, posturtekoari esango nioke jarraitzeko bere fantasiako mundu hortan eta jolasten eta imaginatzen da sorten gauza pila bat eta egoten orduak bere mundu hortan. Ze gero horrek ematen ditula bere frutuak eta horrek ere ernalteura gero zerbait. Eta etorkizuneko esango nioke barkatzeko oain miteren izan gauza guztik geizki jote barri badia. Zala momentuan hola sentitzen ulako, eta nire kamikaza da guztik barkatzeko. Momentuan hola sentitzen ura eta pues, zeuna eman gutera gauza hauek ere. Gogoan dezu zutabiok bizitako momenturen bat? Seriak indabla lotuta gainea, netako oso, eta uste aitor dausentzako izan zala, oso importantea zuei justu zuen etxekoi ematea gure gidoia zuzenteko, zekizten ekarperentzen eguten, eta junginen ere zuen etxea falta izan zala pixkatarra da, zegero korrika junbarretan gina, zezion toke deke datazakizte, baina izan zan Gutzako bezat kriston ekarpen handi izan zela zuek eintzen digutena eta gero gainean nola kurratu zenuten ere bakoitza personaje bat duzu gaina asko zeinan, Señorona. Eta oizu zela momentu bat, netzako entzat proiektu dantzako bat ere lotuta importantea eta bat egita jendean iritziakin eta gaina zuek izan zen eta momentu politaz bat afaltzen elkartzea eta komentazio guztu zuen iritziak dela eta momentu horiola kariñoakin goatzetegia esan. Ze ondo? Gu oso guztara gungian, bai, aportazio horiek egiten eta... Eta lan jarri genituen, baina. Bueno. Aurreko kamikazea Kepa errasti izan zen, eta Kepak galdera bat utzi zizun. Eta galdera da, nirekin batera jungo zinateke oporretan, eta nora? Bai, nora? Pues usted ez etokita jungo litekera Kepa errastikin. Ola ez asko zauten, justo serian itegola kameo txiki bat, eta ez autogola grabazioan, hola kutremente jungina la grabatzea 5 minututa. Baina oso vibra hona emateten pertsona da, eta sortzaia zera mirestetena, eta irutzen zait, euzeitukita jundare, hola, euzein zulota, ez da oso rustia jun behar, oso tokitura garria jun behar, Kepakin ondo pasateko. Así que euzeintokita. Por cierto, ez dugu aipatu, ez dizut galdetu, baino hori, aktore eta aparte, gero beste batzuk bai parte hartu dute, ez? Bai, hor, egon dira, 3 aktore nagusia protagonistak, eta gero azkenean
horre hondian kameo, beste guzti izana kameoa. Bigarren mailako personakak izan dira deiak zen jendea, eta hor, pues, Kepa Zeonogin artean, Aitziber Garmendia, Antxurregi, Xanti, eta bueno, pues, beste artista, eta laguntzai eta lagun, porque hauek ere keston eskuzagalak izan diagukin, etorten da, dei olako, edo, seguntzen itokatzen gaina deiak dira tela marinera, eta ordu, pues, behaiek ere keston elkarperen dugut azkenian. Bueno, Bardun, Kepan galdera erantzun da, eta bain, zuritu tokatzen daizu urrengoari guztia bat. Pues galetuko nioke urrengo gonbidatuari, a ber, kanpoko erropa, osea, kamiseta galtzak, zapatatak, barruko erropakin kombinatzen ditut, edo barruko erropa barin badaka, baina ber kombinatzen ditun erropa guztik. Ai, Amazeon. No. Bueno, zue, placer bat izan da, ja bukatu, Nerian. Oso ondo, jo, pues oso labur, oso ondo. Bai, ez? Aizu, mila esker, sorte pila bat, eturro hortan, espero herri pilo batetatik deia jasotzea, eta laster gaudet, aio. Aio. Ikusiet, efektuak dazkazula. Claro. Baina galetzatu bai, ai ama, que paleta nintzen. Sekreturen bat aitortzerik bai? Sálvame ikustet. Onarte berda. Bai, nik bai ikusten. Vivo rápido y no tengo cura. Time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake.